Ba, ordu noain, itza pasatuko jot, Maite Asensiori. Bueno, ba, lehen aipatu dugun bezala, Urtxintxa berez aisialdi eskola bada, baina, bueno, Urtxintxa no hartu ginen duela urte pila bat, ze garrantzitsua den aisialdia hizkuntza normalizazioaz hitz egiten deunen, ez? Azkenen, eskola barruan jasotzen hizkuntza horrek, ba, Iñaki komentatu duen bezala askotan, ba, gero sozializazioako, ba, zerbait pasatzen da, galdu iten dela hizkuntza hori, ez? Ba, zergatikan galtzen da, ba, igual, ez dakit, ba, gazte edo ikasle horiek, gora informaletako hizkuntza ezagutzen ez dutelako. Eta Iñaki komentatu duen bezala, ikastetxe guztietan irakasleek ikutzen dute oso jarrera positiboa gauza hauek lantzeko garaian, baina baita ere nahi iruditzen zait, ba, zama astuna daukatela, ez? Ze, claro, gure lana edo zuen lana da ikasle hauek hizkuntza formal gaitasunezko formal bat, ez? Gaitasuna handiekin jasotzeko eta orain zer informala bai guk erakutsi behar diegu, ez? Nun bukatzen da gure lana eta nun hasten da beraiena edo beraien kabuz egin behar duten lanketa hori. Orduan, bueno, Urtxintxan urtea asko daramatzagu, ba, pixka bat hizkuntza informaloi, eskolatik kanpoko egoera informaloietan erabiltzen den hizkuntza hori lantzen. Ikasle, irakasle, guraso eta bueno, adintarte zabalekin, ezta? Orduan, horren arira duela urte batzuk sortu genuen ezis izeneko programa bat, eta nik gaur zuzenen hoi aurkeztuko izuet, ze azken finen gu dauzkagun programa desberdinetatikan eskola ordutan ematen den programa bada. Guk ezis programa hau txertatzen dugu tutoretza ordutan, ikastetxe barrutan, hilabeteen behin gutxo grabera, juten da Urtxintxako ezitzaile bat, soziolinguistikan aditua dana, eta bertan egiten du tutoretzako saio bat ikasleekin eta tutorearekin. Bai? Orduan, guk egiten dugu lanketa hau egiten dugu ikasleekin eta irakasleekin aldi berean, denak batera. Guk lortu nahi duguna ikasle hauekin da beraiek euskera ziteko autua egiten badute modu kontziente baten izatea, ez? Ez izatea euskera zitzen behar duzu. Bai, baina zergatik? Zergatik anitzein behar dugu euskeraz eta ez gazteleraz edo ez ingelesez. Orduan, bueno, guk hasiera baten ez izekin hasi ginean, izan za, bueno, da lau DBH-en hasi ginean ematen, DBH-eko ikasleekin, eta lau urteko programa bat edo lau urteko aldi bat edo proposatzen genuen ikastetxen, eta jarraitzen dugu proposatzen. DBH batea iriste ginean, guretzako garrantzitsuna, edo iriste ginean, guretzako garrantzitsuna urte hortan zehar, da kulturaniztasuna lantzea. Kulturaniztasuna bere alderdi positibonan. Eta kulturaniztasun hortan sartzen dugu euskera, baina ez gehi ibiltzen euskerakin gora eta bera denbora guztin, baizik eta beste hizkuntza baten trataera berdina izaten du programa honetan, ez? Zergatikan, ba, gure xede nagusia dalako ikasleen usteetan eragitea. Usteetan eta hizkuntzaren alderdi estetiko ludikoan, esango genuke, bi xede horiek dauzka programa honek. DBH batea iriste geanen, adibide bezala jarriko izuet, ba, normalen lehenengo edo bigarren saion, iten duguna da ikaslei, kinder arrautz bat bana oparitu, bai? Orduan, bon, ikusko zuen bezala ongi etorrik izategea. Eta kinder arrautza hori banatu ondoren, barruko oparia irikitzen dugu, eta bertan ikusiko duzue, ba, instrukzio papera, denak ezagutzen dugu, instrukzio paperoi luze-luze hori dago, opariakin batera, ezta? Bueno, ba, ikaslei eskatzen dioguna da, instrukzio paperoi hartu dezaten, eta ikertu dezaten zenbat hizkuntzatan da hon paperoi. Oso paper txikia, oso formato txiki batean, eta bertan 28 hizkuntza dauzkagu. Taldeka biltzen ditugu ikasleak, eta 28 hizkuntza horietatikan zeintzuk ezagutzen dituzten, lantzen dute, bakoitzak zein ezagutzen du, zein ez, ze egoeratan dago, nun hitz egiten den, pixka bat, lanketa hori egiten dugu. Eta ondoren, hausnarketa bat egiten dugu bereiekin, eta da zergatikan hizkuntza horiek eta zergatikan ez beste batzuk. Zergatikan agertzen dira 28 hizkuntza, eta ez 29 eta euskera sartzen dugu. Ez? Bueno, pixka bat, hausnarketa bat eskatzen diegu, bereien iritzia ematen dute, eta iritzi guztik dira ongi etorrik. Ba, ikasle batek esaten balin badu, ba, euskera ez daukalako garrantziarik,
bueno, hori da, zuk sinisten dezuna, eta nik esango dut, ba, nik sinisten detena, ez? Ba, zein dan egoera, euskararen egoera zein dan, munduan, zenbat hizkuntza gehiago daude munduan, euskararen egoera berdinen daudenak. Azkenen, urten zehar iten dugun lanketa da, lehenengo urtean behintzat da lanketa hoi, ez? Ba, ikustea, kulturan iztasun hori, horren berri izatea, eta beraiek pixka bat kokatzea munduan ze leku okupatzen dugun. Azkenen guretzako garrantzitsua beraiek informazioa edukitzea, beraiek hautatzeuenen ze hizkuntza erabili, bai? Hautatzen dutenen benetan hautatzeko nahi dutelako eta ez ba hauxe tokatu zaitelako, ez? Edo derrigortuta naholako. Ze azken horrek ez dauka eragina. Hoi, esan dut lehenengo mailan edo DBH baten intendegun lanketa bat da. Kulturan iztasunan ingurun hitz egiten da, eta batez ere ematezaien mezua da, ez da hola kultura edo hizkuntza bat, besteak baino garrantzitsuagoa, denak dira garrantzitsuk, bai? Baina baita euskera ere. Eta denaukate garrantzia berdina, zergatik ama denak diarako kultura sustatzeko erabilitateken tresna bat, denak daukate aberastasun bat, bertan hizkuntza baten bitartez ezagutu ditzazkegu ohitura pila bat, azkenen horren balio erantzia lantzen dugu beraiekin. Gero DBH bia pasatzen gea urte bat berandugu, formato berdina mantentzen dugu, tutorea, urtsintzako hezitzailea eta ikasleak. Eta hor, aurre iritziak lantzen ditugu. Aurre iritziak, eta, ba, ez dakit adibide zela, beste adibide zehatz bat iteagatikan, ba, banatzen diogu gelan daun ikasle bakoitza hizkuntza baten txartel bat, eta bereik osatu behar dute ilara bat, eta ilara hortan jarri behar du lehenengo postuan, hiztun gehien dituen hizkuntza, eta azkenekoan hiztun gutxin dituen hizkuntza, bai? Orduan, ilara hobiten dutenean, gero guk ematen diegu berezko emaitza, hiztunak zenbat hiztun dauden, bueno, pixka bat kokatzen ditugu. Eta behin kokatu ditugunean, hizkuntza horietako asko minoritarioak dianez, jartzen ditugu. Ilara guztian, hogeita hamar ikasle baldin baditugu, hiru ikasle edo ematen dizkiegu hizkuntza nagusi edo majoritario horiek dianak, eta hiru horiek jartzen dira txoko batean, eta beste alde batean jartzen dira minoritarioa dauzkaten beste guztiak. Ba, ikusteko azkenen munduan hizkuntza asko daude, bai? Eta horietatikan gutxi dira jende asko hitz egiten dutenak, ez? Eta gehiengoak dira jende gutxik erabiltzen dituen hizkuntzak. Orduan, eskatzen diegu baita ere hizkuntza majoritario horietan ezagutzen dituzten horien hitz batekin deskribatzeko, hitz batekin, ez? Eta orduan sortzen ditugunla da hizkuntza bakoitzeko sei bat hitzekin aurkezten dugu hizkuntza hori, ez? Orduan normalen hitz horiek izateia denak aurre iritziz osatutako hitzak, ez? Ba, ingelesa, ba, edukatuak dira, ez dakize, bueno, azkenen gizarte hontan hain banatuta dauden aurre iritzi horiek eta euskeran ingurune bai ateratzen dira milaka aurre iritzi. Eta ondoren iten dieguna da, pixka bat sakonagoa osunartzen juteko, ba, hizkuntza majoritario hori daukaten nahi, ematen diegu jateko zerbait, eukitzen ditugu hor erregek bezala, eta besteek berriz, beresteak daukatena egiteko, lan bat egin behar izaten dute. Bai, orduan zergatikan, euskeraz hitz egiten dugunak egin behar dugu lan estra hori, ez? Zergatikan, ikasle asko suposatzen die lan estra bat euskeraz hitz egiteak, ez? Eskolatik kanpo. Ba, bueno, ba, pixka bat hausnartzeko bereiek bai, ba, hoi zergatik gertatzen den. Gero DBH hirua pasatzen gea, eta hor ja, eskatzen duguna da ikastetxe barruan, eziz programa honetan parte hartu nahi duten ikasleak bakarrik etortzea gure saioetara. Bai? Ordu arte eman diegu, testu inguru bat eman diegu, hizkuntzan iztasuna landu dugu, aurre iritziak landu ditugu, eta iristen da momentua pixka bat, ba, gaian sankondu nahi dunak gurekin jarraitzeko eta nahi ez dunak beste zerbait egiteko. Orduan hor ja identitatean lanketa egiten dugu eta pixkanaka egiten dutena da hizkuntza neurketa bat, erabilera neurketa bat ikastetxe barruan ikusteko benetan zein den ikastetxean egoera, bereiek bai konturatzeko eta hasten dira pixkanaka planifikatzen zer egin dezakete bereiek egoera hori aldatzeko.
eta ja DBH-lauen izango litzateke planifikatu duten hori martxan jartza ikastetxe barruan. Ta azkenen ateratzen zaizkiguna da, ba, askotan ba, ikasleen arten sortutako euskera taldeak, edo pentsatzen dute ba, euskeran aldeko mural bat egitea ikastetxe barruan, beste kasu batzutan atera da aldizkari bat euskeraz, euskeran inguruko gauzen berri ematen duna, osea adibidez gaztek zer egin dezakite euskeraz gure herrian, eskolatikan kapo, zer dago aisialdi munduan euskeraz egin dezaketena, eta horren berri ematen dute, beste ikasleke bai parte hartu dezaten. Baina gertatu zaigu urtetan DBH-en sartzeko edo programa hau egin alizateko zailtasunak. Azkenen DBH-en sartzei alako beste erritmo baten, kurrikulumak ebai tarte gutxiago eskaintzen dio egoera hauek lantzeko, eta ordun gaur egun ebai antzeko programa bat lantzen dugu LH-en azkeneko zikloan, hau da bost eta seigarren mailan. Lehen aipatu duten hau da lau urteko ziklo bat, eta oraingo honetan da bi urteko programa bat. Ordun bertan, aurrekin saiatzailea lantzen, DBH-en lantzen dian aurre iritzi horiek eta baino beste modu batean. Dena izaten da, bai DBH-en da, bai LH-en, pixka bat, aisialdiko ikutu horrekin, ez, azkenengo aisialdiko ezitzaileak gehalako, talde dinamika asko, eta DBH-en gela barrunite balin badare, LH-en askotan, ba, patio ateratzen geha, edo psikomotrizidade gela, edo dana dalakoa, ikastetxen zehar ibiltzen geha, gauza desberdinak iten. Eta, esan deten bezala, LH-en gauza berdintxuak lantzen dira, baino beste modu batean ba, egokituta aurrez, lehen hezkuntzako aurrentzat. Eta bertan, ba, adibidez lantzen dugu Babelgo dorrean inguruko ipuin bat, bai, denak ezagutuko dezuna, non ez duten dorrea eraikitzen elkarren arten ulertzen ez dialako, bertan sartzen ditugu bai, ohitura kontuek sortzen dituzten liskarrak, eta orduan ba, bueno, lantzen duguna bereiekin ipuin hau kontatuz da, ba, zergatik handan garrantzitsua hizkuntzak mantentzea denok, zergatik handa garrantzitsua gu gurea mantentzea, eta zergatik zergatik handauden hainbeste hizkuntza munduan, eta zer esan nahi duen horrek, eza. Eta ba, bertan baitare lantzen dugu LH-en adibidez, ba, famatu eredugarri bat gonbidatzea ikastetxera, berari galderak, pertsona horrek zergatik inten duen euskeraz, zergatik hartu zuen erabaki hori, eta zergatik ez beste bat. Eta, bueno, pixka bat lantzen duguna da, bosgarre mailan eta seigarre mailan, da, DBH-eko antzera, zein dan gure realitatea, eta zer egin dezaketnik hau aldatzeko, baina modu txikiago batean. Konturatze bat zatea, DBH-en dala urteko prozesu bat, eta hiru eta laugarre mailan daude pixka bat planifikatzen eta martxan jartzen euskaran adaldeko egitasmo bat, eta hemen bosgarre mailan da pixkat kokapena, eta seigarre mailan ja, ba, euskaran inguruko, ba, zerbait egitea, ba, ikastetxe barruan, eta normalen atera izan zaizkigunak dira, ba, aur txikiagokin egun oso bateko jola saio bat, edo euskararen eguna antolatzen degunen ez izen parte hartu duten ikasle hauek sortzen dute ba, dinamika bat goizean zehar ikasle gaztegoek egiteko, eta bueno, ba, pixka bat bereiek eredu sentitu daitezen. Eta pixka bat, ba, hoxe. Ordu noain, Ester, zure pasako izutitza?